Kaixo, gugea DBH bateko ikasleek eta aigaiten ikerketa estatistiko bat, eta gaurretu herria itea estraeskolarri buruz diela ikastolaz kanpo iten dituzuen ekintzak, eta galdera gehienak ekiz baten bidez jarri barko dituzue, eta ba, guain banoko inde eusuzketan bidez, eta guain banoko dizkizue tokauzaiena fitxa betetzeko. Kaixo, gu DBH bateko ikasla gara, eta gaur zuei inkestaz egitea etorri gara ingeniari buruz. Eta erantzut, hainbat galera motz ingo dizkizuegu, eta karratxutxo bat dago erantzuteko ba hor isa bat inbarroko zue. Ausazko zozketa bat inde, eta ez bali mazu ez zerbait ulertzen, ba, guri galdetu. Eta izena ez da beharrezkoa jaztea. Kaixo, guea DBH bat gregelakok eta tokauza eguzu egitea inkesta. Inkesta bai gaiten matematikako lan batean buruz eta inde zozketaz. Eta horren, primaren eko bada. Ba... Eta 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 Maia Blanco, ba, bueno, hemen ikustezun bezala dago helburua, eta gure helburua zen, ba, LH-ko ikasleen higienaren ohitura jaso horregatik izen batzuk, orduan batzuk ez zutenen eta beste batzu bai. Eta, lagunketa, eta, jazta, da, inkesta modue, eta, ba, atera da, zuek erantzun zen duten, ba, zuek erantzun zen duten, hau, eta, bala, ama bost, erenko, eta. Higienak, hiru aldiz garbitzen dituzue eskuak. Eta hemen dituzuen hortzak, eta bueno, hemen ikusten da balio gabe, osea, hiru egunetan asko gehienetako kasko garbitzen dituzuela. Hiru egunetan eta gero hemen ditugu bi egune, osea, bi aldiz egune, eta espero ondorio okulertza eta interesatza. Lehenengo fitxa teknikoa erakutsi behar dizuegu, eta gure helburua zen LH5 eta 6 mailako ikaslea ba, zenbat elektronikarekin ibiltzen zineten, ba, zenbat denbora pasatzen zenuten ordenagailuekin eta bakoa horreatuk ez zenuten denakin batzuk intzuten eta bestatuk ez. Egin genuen datu bilketarako erabili genuen trena izan zen inkesta eta hasi ginen 2014ko otsaila gogoeta hemen gaizki jartzen. Zuzendatzailea matematikako bera da izan, Manu. Interpretaren zuzendaritza Antoni, Enami, Enitzen, Taimar. Ditugun grafikoak. Ez. Hemen, bueno, galderak aginda, eta galdera da zuen txeko telebista kopurua. Eta ikusten ez bezala bakartzen dut. Gero, hau da, hirugarren galdera, zenbat denbora pasatzen duzuen gailu elektronikoekin. Jende gehienak ordua pasatzen zuen, hemen ikusten zuen bezala. Hau da, horren galdera da. Tresna elektronikoekin gabe bizi ondorioa. Jende asko balietzen, esan du. Baina batzuk ez esan du zenak, baina eta bi guztio erietxe dut. Bertxe zuen. Ez da gauz uste bat azte, bai, guan jatia jarri zuen bai alde bizi baino betxapa eta hon bai ez dugu. Eta galdera horretxa, ez abe dira hartu zuen jute bizi, gai hori ez zuen dokin ez. Bueno, galdera ikusten dezen bezala, ez zitzen ikun oso ondo atera, galdera sozabaren genuen eta hartzen erantzun nahi dut dira sozialtza. Hemen ikustan bezala ordenaga joera eta egiatzen ez egiteko zaren nahiko betzute bakari. Hau gau, ez dut, hau gau. Honeko berroetan nahi katu mazazkia ez dutena.
Lagunko hori egiten dugunen ebal egiten dugu, egiten dugu gauzatxo bat, hori importantea da esatea. Hori nola esplikatu dugu dute jende guzti dimertzen dugu egiten dugu. Gauzuk esatu bide esko, nik aprobetsatu gara, zatik hau egin hau bat du denik. Egun jarru male, duneko berrogeita maikatu dena berrogeita da sortzi, ze... Hemen ikusten da, bakoitzatzen bat demora ematen duen telefonokin. Gehiengo batean... Iratzen gehen zuen datu bat, edo, hau ezten dut. Zergatik sortzen da ez azalantzen? Nik uste jende gehien nahi bitzen duena gute marmen duen. Telefonokin abar. Eta zu ez esatzen zuen, datok zer bat ez duen. Zer zer pentsatzen da zuen duen? Jendean datok ez txikura egia esan? Demora nahi bintzen nik uste ez ez. Ogoita marmen duen gutxuko... Batek, zer bat egin zuen duen? Horre! Eta, dien. Donalari zarantza ematen dizuzuri. Gero... Inok ez dut, asarratzen hau egin. Baina asarratzen dut ikorrak indabiltzalako? Bai. Baina, kuratxoa eko... Da, pentsatzen zenitun ondorio behar, edo, a ber. Etxo pixkatek, manduten... Ba, olakoa bat. Bereiketan induten ez... Seguapa. Ba, gonga egiten ez ematen bat. Gabe, no, datorren urte guko zeiten matematik dara eta esango dizue. Behin dozea azkarri ikan nien osako dezakoa nik ere. Grafikoa, ez dakizu hori zer dituzu zaizuen, aber, zer ozen duzu, baina grafiko egin behar rean, eskuz eta banan banan da zutabeak eta fisa eta ordenatua eta ba, automatikoki ematen du, ikan du grafikoa. Ez dakizu hori zer dituzu zaizuen. Lehen egindako eta taldean egindako lan guzti, denak hortxe daude. Hor da uzkenen azteago. Adibidez, jako txiko dizuen, ba, altua hau adirela. Bai? Edabe. Edabe hortan, hori da. Hori